Kaixo, Garbiñe. Arratsaldeon, Garbiñe. Ez dute zer aitortu, Garbiñe. Ondo idue. Bai. Por si acaso, Garbiñe, por si acaso. Kuriosoa, dena den, normalean epailea sartzen denean, egin behar da zutitu. Dago egin gara eseri. Bai, alderan zizin diban, Jon. Ez? Normalean epailea bertan da. Ja. Ez da mugitzen epaiketak izategi bata bestan netzetik, ez dakizten bat goizean. Zu horre, pelikuletan egia ikusi dugula hori, ez? Itzingo dugu horri buruz ere. Vale. Bai, itzingo dugu ea pelikuletan bezalako diren epaiketak, eta... Orain isildu egingo gara. Hori da. Elkarra ulertzen dugu, ja. Garbiñe, arratsaldeon. Arratsaldeon, Maialen. Telebista ez da arrotza zuretzat, baina ez dakit non sentitzen zaren erosoago, epaitegiko edo platoko butakan? Epaitegian, epaileok isili-isilikan egoten gara, epaiketetan. Bai? Noski, bakarrikan egiten duguna da hori antolatu, bakoitzari hitza eman, galderak egin batzutan, baina normalen alderrien arteko gauza da. Orduan ni naiz epailea orduan gaur? Pixkatxo bat? Ez dakit, ez dut uste. Ez. Galderak egin behar dizkidazu, eta epaileek epaiketetan egoten dira pixka bat atzeatuta, eta gero, hoi dana bukatutakon da, epaileok lan egiten dugunean, eta dana idatzi erantzuna eman nahi zuzen ere, alderdiek planteatutako gatazkei, gaiei eta bar. Zu epailea bazara, aurrez aurre gaude Eliz egita dio Garbiñeren kontra. Epaiketa batean. Bueno, ikusiko dugu nola bukatzen dana orduan. Arreze sententzia. Hitz egin dezagon zure lanaz, Garbiñe, joan gaitezen hasierara. Nola sartu zitzaizun zuri epaile izateko bulkada hori, zer bultzatu zintuen? Bueno, etzan hasieran izan inolaz ere bokazionala, esan nahi dut nik egiten nuen lana zuzenbide fakultatean, lan arloan, eta, bueno, ez negoen oso eroso unibertsitatean, momentu hartan, eta aldatu nahi izan nuen, eta, bueno, izan nuen esperientzia oso txarra, lan proiektu batekin, eta orduan lagun bat hasi izan prestatzen epailea izateko posizioa, eta berarekin hasi nintzen, baina horrelako gauza, kasualitatezko gauza izan zen, baina behin hasizkeo egia esan, bueno, lanbideak harrapatu egin ninduen, ez da, bai. Gogoz hartu zenuen behin hasita. Bai, nik uste dut nire bizitzan izan dela hau guzti, bueno, erabakigarria noski, eta, bueno, markatu egin nau guztiz, eta benetan ez diot bizitzari behar bada inoiz eskertuko aukera hau izana. Nik uste nuen igual agian txikitan injustizia asko ikusi zen ditun, eta zan nik abokatu izan nahi du. Hori bai, hori beste gauza bat da, bai nik zuzenbidea ikasi nuen oso konbentzituta. Nik izan nahi nuen, bueno, ez dakit, zuzenbide munduan mugitu nahi nuen, eta bai, justizia nola bai lortu nahi nuen, hori egia da. Eta injustizia asko, bai, denok ikusi izan ditugu, ez da, nire familia zen langile familia, eta langile arruntak ziren nire gurasoak, ama eta aita, eta, bueno, nik beti izan detorrelako kontzientzia soziala, eta hori izan zen ni bultzan ninduena zuzenbide ikastera. Hori horrela izan zen guztiz. Gero epailearena izan zen hori esan dudan moduan. Egia da agian oraindik ere askorentzat zoritxarrez epailea entzun eta gizonezko bat etortzen zaigula, burura. Bai, eta... Hasi zeinenan gizonen munduan sartu zinela iruditzen zitzaizun? Ez, nahi ez zitzaidan horrelakorik iruditu, eta etzan bueno, orduan ni sartu nintzen 87an, 1987an, eta esan beharra dago nire promozioan adibidez, lehendabiziko aldiz jaginela emakume bat gehiago gizonezkok baino. Bai, 87an, gero egon dira gora bera gehiago, baino bai, eta momentu honetan, une honetan, Espainian, emakume gehiago gara epaileak gizonezko, baina beraz hori horrela da, baina desentez gehiago, ja nik uste dut gehala 60 edo. Zergatik ote daukagu percepzio hori orduan? Horregatik esan dut bitxia iruditze zaidala zen, eta edo zein dijoala epaiketa batera, epaitegi batera, bere epaiketara edo deklarazio bat egitera edo, normalean gaur egun emakume bat aurkituko du. Egia esan, oraindikan, goi-mailako postutan, goi-mailako auzitegietan, auzitegi gorenean eta gero gehiago dira gizonezkoak emakumezkoak baino hau ere aldatu ingo da pixkana. Hori izan daiteke pelikulak eta seriek eta. Egia da, normalen gizonezkoak izaten dira. Bueno, ez dakit, pelikula amerikarretan eta ikusten dira baita ere emakumezkoak, ez da? Bueno, baino oraindikan ikusten du gure moldeak aldatzeko dauzkagula. Eta egokitu eta eguneratu egin behar ditugu, batzutan moldeak dauzkagu zarkituta eta ikutu gabe.
Garbine, gogoratzen duzu zure lehen epaiketa? Lehen epaiketa ez, baina nire lehen presoa bai. Bai? Lehen detenitua bai, atxilotu zuten zuen polizia gizon bat, eta gogoratzen naiz oso ondo, deklarazio hartu niola eta martutena bidali nuela. Bai, Seguruenik bera ere gogoratuko da. Bai. Segurazki, bai. Bai, Garbine, pentsatzen dut gehiago ezin dela kontatu. Baina goatzen naiz oso ondo, bai. Nire lehen egunez, bai, goatzen naiz. Ez da erresa izango, horrelako erabaki bat, horrelako lana, zure lana da, azken finean, baina... Ez da erraza, horrelako erabakiak hartzen, batez ere, kartzelarekin zerikusia daukaten erabakiak, ez da persona bat espetxera bidaltzea da oso gogorra, batez ere oso ondo ezagutzen dugulako normalean epaileok espetxeak nolakoak diren, zer gertatzen da nor, zer nolako bizimodua daramaten hor, eta orduan oso erabaki gogorra da. Baina ohitu egiten zara, eta gaina, badauzkazu tresnak horrelako erabakiak hartzeko, ez da tresnak dira, zuzen, arauak, legeak, eta bar. Baina zu, jakingo zu Garbine batzutan kartzelak ere ez duela laguntzen. Orduan bat bialtzen duzu kartzelara, baina... Bai, horregatik ezagutzen dugulako, ni momentu honetan ez nabil zigor arloan, penal arloan, baina bai epaileek oso ondo ezagutzen dute, zer gerta daitekeen, eta askotan ez dela inolaz ere komenigarria, baina zoritxarrez legegileak ez du beste, askotan ez dauka, ez du markatu, ez du finkatu beste biderik, ez da, eta ez dago beste erantzunik. Zorionez, alere esan beharra dago, momentu honetan espetxeak zigor txikientzat, behintzat, badauzkala alternatibak, badaudela beste zigor motak, ez da? Asteburutako zigorrak, lanak, gizartearentzako lanak, eta bar. Isunak, isun ekonomikoak dira alternatiba bat. Eta nik uste dut hori dela oso garrantzizkoa, ez da? Espetxeari alternatiba orokorra bilatzea. Bereziki kezkatuta Elizei, Bereziki, bai, bereziki. Elize ez du deklaratu nahi, baina... Garbine, eta baduzu gogoan zure ibilbidean zer izan dako epaiketa berezirik, zerbait bereziki markatu zaituena, zaila izan zelako, gogorra izan zelako? Ez, epaiketa gehienek daukate bere puntua, ez da, danak dire gogorrak hain zuzen ere, badakizulako hor persona bat nolabait sufritzen ari dela, eta zerbait eskatzen ari zaizula. Hori jakin da, eta badakizu sufrimen bat badagoela, ez da. Batez ere nik lan arloan damazkit dagoeneko, hogeita ez dakizen bat urte, ez da? Bai, 24 urte uste dut. Eta hor adibidez kaleratzeak epaitzerakoan, eta kaleratzeak kolektiboak direnean, eta ez dakit, egun langile zure aurrean ikusten dituzunean, lana galdu dutela, beren lanpostua galdu dutela, jakindatzean zer daukaten denok daukagun bezala, ez da? Familia, seme-alabak, eta segurenik eukiko dituztela arazo larriak hortikan aurrera, hoi oso gogorra da, oso egoera gogorrak dira bai. Baina hala ere erantzun behar da dauzkagun tresnekin. Eta emozio horiek alde batea ustea erraxa alda, Garbine? Bai, egia esan emozioak kudeatu egin behar dira. Ez dira alde batera utzi behar, baina emozioak nolabait bihurtu behar dira gero erantzun zuzena, ahalik eta zuzenena. Legearekin bat eginda. Eta hori ere ez da erreza esaten, zeren eta lege berdinarekin denok dakigu, lege berberarekin zenolako erantzun desberdinak egon daitezkeen. Interpretazioak. Bai, baina errealitatea ere desberdin interpretatzen ditugu, ez da, ikuste, momentu honetan, ez dakit, omendikan baten bat pasako balitz, zer esango balu, galdituko baliguke, zer esan duen edo zer aipatu nahi izan duen, zer adierazi nahi izan duen, segurenik denok emango genduke interpretazio desberdina eta beraz. Nik uste dut legearekin antzeko zerbait gertatzen dela, eta gero naiz eta askotan hori ukatu ideologiak zer esana badu, ez da? Norberak daki zer lortu nahi duen munduan, zenolako gizartea lortu nahi duen, zenolako mundua nahi duen, eta horren arabera ere nolabait legea interpretatzen da, legea egokitzen da.
Garbine, errealitatea aipatu duzu, irakurketa aipatu duzu, fikzioa, Antxor, nahi baldin mozu orain egin dizaiokezu galdera, ea errealitatean, benetako den fikzioan ikusten dugun hori. Zorionez naiz izan, epaiketa batean. Altxatzearen adibidez, horrekin hasi garelako lehen, sartu zarazu, pelikuletan epailea sartzen denean bestak egiten dira altxa, ez da horrela izango baina nola? Oan horrela egiten da bai. Hemen desberdin gertatzen da. Gu gaude eserita eta orduan sartzen da jendea. Orduan sartzen dira alderdiak, sartzen dira abogatuak, eta gero, ikuslegoa, baldin badago, eta gero adibidez lekukok sartzen dira banan-bana, baina inorrez da altxatzen epailea sartzen denen. Orduan gu pelikuletan ikusten dugun hori, hemen behintzat ez da horrela. Ez, hemen ez da horrela, ez. Behintzat, ez dakite beste auzitegi handi hori. Bueno, baina adibidez gurea da Euskadiko auzitegi nagusia, esan nahi dut, eta goi-mailakoa da. Eta ez da horrelakorik gertatzen. Beste mitorik horrela badago? Barkatu? Beste mitorik, esan nahi dut. Mitorik? Pantailara eramaterakoan irudikatzen den zerbait. Mailuaren, mailua batzuk erabiltzen dute. Bai. Guk esaten dugu, epaiketa hau bukatu da, eta beti esaten dugu gauza, bera, mila esker parte hartu duzuen guztiai, eta egun batzu barru emango dugu gure epaia, eta jakin araztiko zaizue ohiko bidetatik. Eskerrik asko. Mailurik ez, kolperik ez. Nik ez dut mailurik. Eta gaina ez dut mailua eukina, joan broma esango, inori ez botatzea. Bada espada. Eta bukaren ere esango dut, eskerrik asko denoi egia esateagatik. Ez dugu esaten. Baina jendeari eskatzen diogu, serio egia esateko. Eta oso garrantzizkoa da gaina. Serio esan duzu, egia da, kanpoti begiratuta ez da, epaitegiak horrelako errespetu bat sortzen duela, barruan ere horrelako errespetu bat sortzen du. Barruan esan nahi duzu epaiketa gertatzen ari dan momentuan, nik uste dut baietz, begira gauza, anekdota bat, kontatuko dizuet, ni bitan izan naiz epaiketa, epailea ez nintzela. Bat, ni epaitu ninduten, kotxe istripu baten gatik, bai, gauza larria izan zen. Hori bai dela interesgarria. Larogeian, eta gero beste batean lekuko moduan jun nintzen. Nire lagun bat epaitu zuten Donostian. Eta gaina epailea zan, orduan ja epailea nintzen. Epailea zan nire ordez egontzan epaile bat, ezagutzen nuen ondo. Ni nintzen lekuko. Ni sartu nintzen, urduri, baina urduriko. Iruditze zitzaidan hori zala nire bizitzan, jindezakeen gauzarik importantena. Lekuko izan, egia esan, eta ondo adierazi esan nahi nuena. Lasaiago zeundeke epaile modura? Abogatuak, nire lagun, salatuaren abogatua, hori ere bai ezagutzen nuen, danak ezagutzen ditu, ni orduako lanean nintzen Donostian, denok ezagutzen dituen personai guztiak. Eta esan ziaten gaina, esan zian abogatuak, esan zian jo Garbine, esan zian gaztelaniaz, no creía que podías haber estado tan nerviosa como has estado. Pensa, lekukoa nintzen, eta ikusitan euskan ordurako ez dakizen bat epaiketa. Ja, lekuzkan po bezen. Beraz, oso serioa da, epaiketa bat oso gauza serioa da. Epaileai, auzitegiari eskatzen zaio erantzuna ematea edo zen gaitan, ezta? Persona batek lana galdu duelako, edo prestazio, gizarte segurantzari prestazio bat eskatzen duelako, ez gaitasuna dela, desenplegoa dela, ez dakiz zer. Horrelako, adibidez, nire kasuan lan arloan horrelako epaiketak ikusten ditugu, horrelako auziak. Eta hori dena ebazteko, behar dugu, egia behar dugu, errealitatea ondo ezagutu behar dugu, bestela ongo gineke, ez dakit, ez da, aire gainean mugitzen. Garbine, zuk esan duzu urduri sartu zinela, zuk ere epaile gisa jendea urduri ikusiko duzu, ez da? Jendeari bizitza aldatu diezaioke zu erabakiarekin. Bai, horregatik esan dut leheno, oso gauza serioa dela, eta gaina ondo ulertzen dugula, zer daukagun aurrean, eta zenolako sufrimendua eta zenolako itxaropena bestaldetik bai, ezta? Eta bai, hori dena kontuan hartzen dugu eta badakigu. Eta horregatikak nahi dugu parte hartzen duten, epaiketa batean parte hartzen duten guztiek seriotasun horrekin hartzea, ezta? Serio hartzea eta benetan egia esatea eta jakitea gauzak ez direla txantxetakoa. Eta gizartea asko ari da aldatzen, gaur egun sare sozialetan eta izugarrizko, izaten dira, epaiketak, ia, batzutan zuengana iristerako, dagoeneko sare sozialetan, telebistan, sententzia eman da egoten da. Horrek zuei eragiten dizue?
kasu batzutan bai, eta epaiketa paraleloak nolabait esateko badagaude, ez da? Gaur egun ez dago ekiditzerik, ez da hori gertatzen da, eta guri eragiten digun, ez dut uste. Hor adibidez asko eztabaidatzen den, zinpekoen, zinpekoen auzi mailari edo juradoari eragiten dion, ez da? Presio horrek, ez da? Presioak, nolabait profesionaltasunik ez daukatelako, olako tresna juridikorik ez daukatelako, eta baina ez dago ekiditzerik gaur egun. Ezin da pertsona bat isolatu, ez bakarrik epaiketa irauten duen bitartean, hori erreza da, isolatzen da, adibidez zinpekoen epaimaikideak isolatzen dira, eta ez dago arazorik. Baina gertaerak gertatu direnetik, igual 2 urte, 3 urte gertatu igaro dira, eta ez dago ebitatzerik, beraz. Bueno, jakin behar da, epaiketa horretan entzundakoarekin. Eta ez kanpoan eta aurretik entzundakoaren arabera, hori da. Eta batzutan ikusten da, egon dira horrelako epaiketa oso gogorrak, eta benetan batzutan antzeman da, nolabait, ebazpena izan dela, epaiketa paralelo baten emaitza, eta ez epaiketa horretan gertatutakoaren emaitza. Ze zaila.